Bizitzan eta teknologian ezer ez da betirako, ikusi dugu hainbat kasutan, nire gogoratzen dudan, azkena Borjazu ere gogoratuko duzu, Euskaltelekoekin elkarrizketa egin genuenean duela ja, ez dut gogoratzen ez da zenbat urte, galdetu genien, Orantxeko sarera pasatzerakoan, zergatik edo zer nukaten gatazka hori, eta esan zuten, bizitzan ez dela betirako. Microsoften ere ezer ez da betirako, aldaketa bat egin duterako, eta azken urteetan argitaratzen ari direlako haien programa batzuen kodea, beste pertsona batzuek erabili ahal izateko. Eta kasu honetan, aste honetan, argitaratu dute 3D Movie Maker, 27 urte daukan programa baten kodea, baina gainera modu oso erraz batean. Twitterreko erabiltzaile batek fone esan ziren Twitterren @Microsoft mesedez argitaratua, eta esan zuten, txergatik ez, hemen daukazu, GitHub, aurrera. Dena bizitzan hain erreza izango laitz. Imaginatzen duzu. Errezena, erreza bai da, sarean zehar entzutea, basikoki ja egiten ari duzuelako, eta baita ere gozatzea, orduan teknologiari buruz hitz egingo dugulako, aste honetan izan ditugun berriekin, zerotasun askoz, ziurrenik ez, baina gure betiko hildoan hori berbatuta dago, hori bai. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Eta niretzat ere erraza da berri teknologikoak programa honetan komentatzea, batez ere nik ez ditudalako prestatzen, baizik eta aurrean daukadan pertsona zoragarria dena Borja Arbosa, Arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñigo. Ze gauzak esaten dizkizut azken programetan hasteko enredando metere du esperto eta horrelako gauzak, en fin, Eta gainera zutabiok beste programa bat ja daukagu gure gauzak komentatzeko. Gure gauzak, bat formula konkretuki. Bai, gure gauzak. Gainera, saridun izan den programa, ikusi... Zenbat aldiz kontatuko dugun programa, saridun hau, Beste aldera. Hor daukagu txeke handia, gurpilberoak hasi dugu duela... egun gutxi, gure realitatean atzo, baina beste zuen realitatean duela egun gutxi, eta jada, iVooxen eta YouTubeen eskuragarri dago, urrengo egunetan ere Apple Podcast, Spotify eta beste guztietan egongo da. Momentuz lehenengo saioa, pasatu dugu denboraldiaren lehenengo tartetxoa, eta hemendik aurrera, binaka edo irunaka komentatuko ditugu lasterketak, gertatzen diren einean. Zenbat iraunduko du programa hau? Carlos Sainz baino potentzial gehiago dauka? Minimo lau episodio bai, lau atal izango ditu. Minimo izango duzu, baina gero, ja. Baina hortik aurrera... Nor daki?
Bueno, a ber, lana ondo egiteagatik, ni espero dut, denboraldi osoa egitea eta ez ustea gure entzuleak hor zintzilik denboraldiaren erdian. Orduan, Gutxienez. Abu Dhabi arte egitea minimo. Hortik aurrera, bueno, urrengo denboraldi bat badago. Abantaila da, horren, podcast horren atsedenak direla justo sarean zearen kontrakoak. Hau da, sarean zehar atxeden hartzen du udan, eta hau hartuko du atxedena neguan. Batez ere. Ez badugu e-formula hartzen edo horrelako zerbait. Batez ere. Ez duzu e-formula jarraitzen? Bizpa hiru lasterketa ikusi ditut, baina ez naiz oso foropo, egia esan da. Erik ez dakit ez da non ematen duten. Hau da, YouTubeen bai, ikusi ditut. Eurosporten. Eta narratzaileak eta barondo egiten dute. Vale. Ezin dut gehiago izan. Vale. Ez que hau betikoa da jartze, osea... Ez dakit nortzu diren. Da, gainera zuta bio badakigu Lobato ez badago hor narrazioa egiten, pizka bat kafeina gabeko narrazioa geratzen zaigu. Bai, baina bueno, egia da, Dazonen adibidez egiten ditu... Kabiar jatera pizka bat egin gara. Bai, kabiar entzutera ohitu gara eta ja beste guztiak, gutxi bezala hartzen ditugu. Baina egia da, Dazonen adibidez, Formula 2 eta Formula 3 ez duela Lobato komentatzen, baina nahiko ondo egiten dute. Ez dut gogoratzen nola deitzen zen tipoa, Cristobal Rosaleni hortik dago, baina narratzerea Miguel Portillo edo ahots nagusia ez dut. Ez dira Miguel Portillo eta Cristobal Rosaleni? Uste du baietz. Ez du gogoratzen egia esan da. Esango dizut... Datua bilatuko duzu baina... Baina, bueno... Gogora esazu programa hau ez dagoela gure txorrada komentatzeko, batez ere teknologiari buruz hitz egiteko gaude. Baina nire iPhone berri hartu dut, ezin dut iPhone berriari buruz hitz egin. Ni Xiaomi berri bat erosi nuen orain dela 2 hilabete eta ez nun matraka emon. Baina eske zu ez duzu iPhone berria. Eta hau urte honetakoa da, hau da, orkestu zuten, bueno, ez urte honetan, agian pasaden urtean, baina hortik doa. Azken belaunaldikoa da. Hori zuiak esan desun baino gehiago da, aldezuna. Orduan, ze moduz ja hau guztia kentzen azten badugu, eta Elon Musk berriro ere ekartzen badugu gure programara. Es que, a ver... Eta ja posible da Los Simpsonen sintoniarekin baita ere. Saio hau, Inigoren txorradak ez badi, eta Elon Musken txorradak, ni hemendik... Saio hau, azken hilabetea... Bi hilabete eta ja 3 hilabetea dirudienez izango da Elon Musken txorradak, zeren pentsatzen baduzu hau hemen bertan bukatu dela, uste dut bai, oker gaude dela. Bai, guztiz. Topatzen badut, non kontxo daukat eskatu duzun, bai, badaukat. Zu eskatu duzu... Claro, kontua da sintonia nahiko motza dela, baina bueno, motza izan arren jarriko dizut, eskatu duzun sintonia Elon Musken gauzei buruz hitz egiteko. Tximinoak esan du, berriro ere. Bai, tximinoak esan du eta Elon Musk egin du. Deituko diogu ataloni, tximinoak esan du, Elon Musken txorradak. Bai. Ja daukagu sintonia. Bai, es que ja hau atal fijo bat izateko berba egin dezakegu ez dakit zenbat ediziotan, eta ja uste dut denboraldi hau bukatu arte, 5 programa geratzen direla hau kontuan hartuta, ez dugu bukatuko. Orduan, ja, denboraldia bukatu arte daukagu Elon Musken txorrada eta bestelakoa. Orduan, sintonia hau ja Go West bezalakoa, edo Europar Batasunaren berria bezalakoa, edo komediaren kluba bezalakoa. Gainera bertso luzea existitzen da.
Hau da... Bai, baina sintonia abesti originalarekin, ez Los Simpsonekin. Hau da, ez dauka saltza berdina, eta ez dauka tximinorik. Entzun nahi duzu zatitxo bat? Entzun nuen, baina nahi baduzu jarri gure entzulek entzuteko. Claro, 1983ko abestia da. Orduan, abestia eta grabaketa, osea, imaginatu. Zenbat urte daukan hau. Bueno, Los Simpson kentzen badiozu ja ez da berdina. Tximinoak esan du, Elon Musken Zer egin du. Ba, Elon Musk enpresariak Twitter erosteko prozesuak geldiarazi du momentuz. Hala jakinarazi du plataformak berak, hilaren hasieran argitaratutako txosten batek adierazi ondoren, bere erabiltzaile faltsuen kopurua 5% baino txikiagoa zela. Hori da, maiatzaren hasieran, konpainia kalkulatu zuen sare sozialeko kontu faltsuak edo spam kontuak, eguneko erabiltzaile aktiboen 5% baino gutxiago izan zirela urteko lehen hiruhilekoan. Hala ere, Muskek etenaldian jarri du plataformaren erosketa kalkulu hori babesten duen xehetasun gehiago izan arte. Muskek, esan zuen Twitter osoa 44.000 milioi dolarren truke erosi ondoren bere lehentasuneko bat plataformako spam botak kentzea izango zela, asko direla, eta hori sare sozial horren akatz handienetako bat dela uste baitu. Hori bai, komentatu genuen, bere neurri paketeren barruan zegoela botak kentzea eta hori guztia, baina ez genuen pentsatu hori izango zela hain askar, eta agian pentsatzen dute ez duela azkenean erosiko, ez badaude inbeste erabiltzaile autentiko edo benetazkoak. Claro, kontua da, azkenean... Orain galderak, ja. Nola galderak. Bai, lehenengo galdera ja, Twitterreko erabiltzaile bat egin diona, zuzenki, ez zenuen hori pentsatu konpainiagatik 44.000 milioi eskaina aurretik. Claro, hori da lehenengo galdera. Ze esan du Elon Musk honi buruz? Twitterreko aurkezpen publikoen zehaztasunaz fidatu nintzen. Aha. Eta fidatu. Osea, zu 44.000 milioi euro gastatuko dituzu enpresa batean, eta ez diozu fidatzen zara. Ja, bueno. Bere zenbakietaz, hombre. Bakoitzak bere teoriak atera ditu noski. Elon Musk, kontatu genuen bezala azkenengo programan, oso ideia konkretuak zeuzkan berak imaginatzen duen bezala askatasun adierazpena bueltatzeko edo Twitterren bermatzeko sistema bat implantatzeko, eta baita ere komentatzen zen Donald Trumpena kontua berriro ere aktibatuko zela, eta baita ere komentatzen zen zeukala bere estrategia Twitter monetizatzeko pizkatxo bat, ez zuten oso ondo, noski momentuz ez ziren konkretuki neurria jartzen, baina hortik doazte hainbat neurriak, baina hau guztia momentuz, kongelatu da, Musk geratu da esan ez, agian auditoria kontrol bat egin beharko genuke zehazteko zenbat erabiltzaile on dauzkate eta zenbat esainonak. Eta hurrengo galdera, zer gertatuko litzateke Musken kalkuluak ez badatoz bat konpainiak emandakoekin eta atzera egitea azkenean erabakitzen badu. Bi aldeek sinatutak duten itunaren arabera, horietako batek akordioa bertan behera ustea erabakitzen badu, kasu honetan Elon Musk, 1.000 milioi dolarreko zigorrari aurre egin beharko dio, beti ere salerosketaren obligazioen baldintzak betetzen badira, baina kontratu hori dakigunez... Hau da, parte guztiak bere lana egiten badute, baina horren parte bat agur esaten badu, besteari 1.000 milioi euro eman beharko dio, lo cual... oso ondo dago Twitter finantzatzeko. Hau da, Elon Musk esaten badu, ala, baroa, ez dut hau dai, ala, maiguzu 1.000 milioi, eta ja beste 43.000 milioi. Baina gauza da, Elon Musk gauza hau esan zuenetik, Twitterreko akzioak 20% jeitsi dutela, gero ja pizka bat errekuperatu dira, eta 10%an geratu da jeitziera orokorra, baina hori hartzen badu, 10% 4.4 mila milioi dira, eta milioi bat ordaindu baduzu hori lortzeko, eta gero merkeago dagoela aprobetxatzen baduzu berriro ere erosteko, eske zenbat buelta ematen diozu bizitzari.
Elon Musk egin digu Elon Musk bat, Bueno, ez dakigu. Aurpegian. Gauza da, ez dakigula. Zeintzuk dira bere intentzioak, bakarrik egin aldezakegu espekulazioak. Benetan nahi zuen Twitter erostea esaten zuen bezala lehenengo momentuan, baita ere, eske zenbat buelta ematen ditu Elon Musk. Lehenik eta bain esan zuen sare sozial bat egiteko asmoan zegoela. Gero Twitter erosi. Gero, bueno, Twitter baina bakarrik 9% bat. Gero Twitter guztia. Baina ez diogu salduko. Baina bai, saldu diogu. Baina orain ez dut erosiko. Baina, bueno... Formaltasun pizka bat. Bai, bueno, egia da negozioen munduan gauzak ez direla hain erraz egiten. Noski jendea ez du lortzen 54.000 milioi dolar poltsikotik, ez ditu ateratzen. Normalean, kredituak eskatzen dituzu, edo bestelako salmentak egiten dituzu finantziatzeko, gero prozesu publiko eta legalak, auditoria, due diligence nahi duzun prozesuak egiten dituzu konpainiak zer daukan alfombraren barruan ikusteko, orduan, eske gauza horik ezin dira egin gazteraz den a golpe de tweet. Hau da, eta, egingo dut, venga. Ai, amigo, guazen. baina enpresa zuzendari honek, hau da, Elon Musk horrela Ez da oso egiten ditu gauzak. oso ortodoxo, ez? A golpe de tweet. A golpe de Efectivamente, horrela egiten ditu. Ba, bueno, Eta bai, eta orain hori... Ni gai honetaz pasioa ja ez daukat, osea, egin edo ez egin, baina ez, no dizu, coñazo, de verdad, que pisau. Kontai da zu Inigo, Mastodonen erabiltzaileak igo dira? Mastodonen oso ondo, ez dakit zenbat jende dauen ja... ez dakit estatistikak dago, Mastodon user count dago hortik zerbait. Mastodon esaten du... Bueno, Mastodon erabiltzailea jakiteko hori baita ere komentatu genuen, baina da Twitterren alternatiba open source, claro, edo kode irekiarekin. Ze gertatzen da, Mastodon daukala hainbat zerbitzari, bai. eta zerbitzari bakoitzean Baina, zuzen abarmen duzu. Esan zenuen Mastodoneko akontu bat ireki zenuela frogatzeko. Ni gogoratzen du Telegram instalatu nuenean 4-5 kontaktu neuskala, eta gero ja WhatsApp, Facebook erosi zuenean 20 edo 30 pertsona agertu ziren kontaktu bezala. Begira, horri bat topatu dut, deitzen dela fediverse.party, eta eske Mastodon daun sartuta horrelako filosofian non zerbitzu guztiak ordezkatu nahi dituzte zerbitzu dezentralizatuekin. Horretaz alde nago, baina honi Fedibertsoa deitu diote. Fedibertsoa. Izena da... Ja ez da blockchain. Terrible. Baina, bueno, hau esan da... Hau da, metabertso bezala hau da Fedibertso. Bai. Wow. Kontua da, horri honetan esaten dutela, pasaden astean zeudela 3.800 zerbitzari, eta guztira 1.800 barkatu, 1.800.000 pertsona. Baina kontuak dira 3.800.000. Orduan esaten diferentzia egiten dute erabiltzaile aktiboak eta akontuak. Orduan... erabiltzaile aktiboak eta pasiboak. Bai. Orduan, hau... zifra hauek ikusita, ziurrenik gorakada izan du azken asteetan, bai, baina askoz gutxiago. Mastodonen zenbakiak gora doazte, baina ja, Telegramekin gertatzen den bezala. Noiz behinka, pertsonaren bat hortik agertzen da, baina ja ez da WhatsAppeko jaitieretan, bueno, zerbitzu mosketetan bezala, horrako esplosioa dagoela, baina... Nire galdera behitu nondik zegoen, zu jadanik esan duzun bezala ja Twitterreko gauza pizka bat zorabiatuta utzi dizula? Bai. Pentsatzen ari zara migrazioa egitea? Nia kontua daukat,
Mastodon, bueno... Baina, Mastodon akontu hori gehiago erabiltzea edo potentziatzea edo komunitate gehiago egitea hor eta Twitter hasiko gara Twitterreko gas rusiarra den bezala dependentzia hor kentzen. Edo ez. Edo momentuz Twitterren ondo... Ez dakit egingo dudan Mastodonekin. Ez dakit, egia esan da. Osea, normalean Mastodon erabiltzen dut horrela oso aspertuta edo ez egin gabe nagoenean. Badakizu ni galdera honekin maski presioa jarri nahi diot. Hau da, gauzak ondo egin, hasi ondo egiten, zeren jendea agian pentsatzen ja hasten da Twitter alde batera ustea, eta ja jun gaitezen guztiok edo hasiko gara zerbait ez dakit, eraikitzen. Jo que sé. Ni Mastodonen bi akontu ireki, bueno, 3 akontu ireki nituen. Zerbitzari nagusian nirea eta mastodon.eu zerbitzarian Euskal Digitalekoa eta Sarean Zearekoa. Sarean Zearekoan gaur mezu bat jarri dut. Aha. Eta jazta. Bueno. Zerbait da. Ba, uste dut ez daukagula ja gehiago komentatzeko. Eta zu Mastodonen akontu bat sortuko duzu? Ez, nik oraindik jarraitzen dut guztia ematen Twitterren. Bueno, guztia ematen edo ematen nuena. Tweetak irakurtzen eta ja. Estuka egingo dut, así que jarriko dut maskara zure txorradetaz barra egiteko, vale? Oso ondo, eskerrik asko. Maskarari buruz, por cierto, erdigaixorik nago, orduan, nire esputo guztiak Borjaren kontra ez botatzeko, horregatik jartzen dut maskara. Ez da, momentu honetan ez da derregorrezkoa irrati estudioetan eta bar, pero es que queda feo. Eskupira egin erak. Bai. Ados nago. Ados zaude. Bai. Mikrofonan beste... Bueno, ala ere, baita ere esan behar da egin dituzula, egin behar diren froga guztietak, ja, txertatzeko, bueno, bai. Bai, esateko nire kontua ez dela COVID. Bai. Ziurrenik, gripe normala izango da, baina, bueno... Bai, edo alergia, udaberrian alergia asko daude. Bai, ni hainbat alergia dauzkat ere. En fin, udaberrian ere alergiaz aparte, Google I.O. ospatzen da urte batzuetan, beste batzuetan ez, aurten bai ospatu da, eta hainbat Androideko nobeda eta berri aurkeztu dituzte, ezta? Bai, batez ere Android segmentuan zehar Googleek sistema eragilean pentsatzen duela adierazi zuen, 3 gai nagusiri dagokionez, telefonoa zentroan, zabaldu telefonotik haratago eta onena elkarrekin. Ikusiko dituzu 3 gai horiek eta ze kategoria bakoitzan zehazki iragarri zuten, baina batez ere aurkeztu dute Android 13, berren sistema operatiboaren urrengo belaunaldia. Nahiko kuriosoa iruditu zaizen Android ez zuen zenbakiak erabiltzen, baizik eta letrak. Letrak eta izenak postre eta gauza azukar eta gozoekin. Bai. Era berean nabarmendu zuen operadoreekin lan egiten ari dela RSS esartzeko urrengo belaunaldiko testu mezularitzako protokolo bat. RCS, bai. Ez que uste dut esan duzula RSS eta bai, podcastak eta RSS ez da RCS. Google Reader non zaude. Ez da hori ez. Da, testu mezularitzako protokoloa, zein mezularitza funtzio aberastuak ekarriko ditu ala nola muturretik muturrera zifratzea, wifi mezularitza eta hartu agiria SMS-ak ordezkatzeko. Konpainiak une bat hartu zuen iradokitzeko Apple bere iPhoneetako RCS adoptatzea espero dutela, oraingoz iMessage-koak ez dira mezu guztietarako SMS-etara mugatzen dira. Claro, kontua da, orain arte ordaineko sistema bat zegoela SMS-ak zirela, baina Google aurrera egin nahi du estandar batekin internet bidez funtzionatzen duena,
eta printzipioz kosterik gabe dena, WhatsApp eta Telegram eta iMessage bezala, baina teknologia, mugikor ezberdinen artean funtzionatzen duena eta aplikazio ezberdinen artean. Hau da, zu adibidez, mezu bat bidea. Hau da, SMS-ak ordezkatuko dituen sistema bat izango da. Hori da, intentzia hori da helburua, claro. Eta beren helburua da, zu edozein telefonora bidaltzera mezu bat aplikazioa jarri gabe. Claro, hau da, SMS-ekin... Edozein telefono batera, eta ez du importa aplikazio hori izan edo ez izan. Eta mezuak aplikazio horretan jasoko dituzu RCS mezu hauek kosterik gabe. Oso ondo. Google I.O. adiazitarako lehen ezaugarri berria ona izan zen aurten Google Wallet berritu du konpainiak ID digitala sartzeko, bereziki gidatzeko lizentzia digitalerako. Ezaugarri horiek, Apple identifikazio digitalako programari baita ere erantzuten diote. Wallet aplikazioa hori baita ere egiten duelako, eta laster abiaraziko da. Bi plataformen funtzioak aktibo daudenean, zure telefonoa erabili ahal izango duzu parte hartzen duten eskualdetan zure identifikazioa erakusteko. Zure txartelaren irudi bat izango da, baita ere egiaztatu ahal izango duzu identifikazioa NFC edo QR kode baten bidez dokumentoa aktibo dagoela eta zurea dela frogatzeko. Hau da, zure hurrengo NAN txartela edo gidatzeko karneta, zure, noski autoritateak hori egin beharko dituzte bateragarri sistema horrekin, baina zure kreditu txartela ja ez da izango alu duzun bakarra wallet edo horrelako aplikazio sistemetan, baizik eta ja ez duzu beharko txartel fisiko bat eramatea. Espero dugu Applekoa eta Googlekoa nahiko berdina izatea, batez ere ez gertatzeko kreditu, ordaintzeko txartelekin bezala, bata bere movida egiten duela, besteak bestea, eta ez direnez bateragarriak, kasu batzutan eta banku batzutan Apple Pay dago, baina Google Pay ez, beste batzutan Google Pay bai, baina Apple Pay ez, eta beste batzutan ez bata ez bestea. Samsung Pay bakarrik. Samsung erabiltzen baduzu edo bestera, ikutera. Hala. Baita ere gogoratu beharko dugu gure herrialdean, Espainian, baita ere ja posible dela gidatzeko karneta aplikazio batean erabiltzea eta guztiz legala izan da. Mi DGT aplikazioarekin hor trafikoko zuzendaritzaren aplikazioan. Aplikazio horretan alta emoten baduzu, hor posible izango da zure karneta izatea eta poliziari erakustea eta txartel fisikoa daukan balio berdinarekin. Bestalde, Google baita ere beste gauza bat aurkeztu du. Google badaki bere ahots laguntzailea erabili nahi dugun bakoitzean, badakizu? Alejandra bezalako palabro magikoa. Zenbat ja daramagu Alejandra ez duzula jartzen programa batean. Baina zuz eskatu duzu. Ni oraintxe bertan topatzea ez daukat, zergatik ez daukat, non dago Lady Gaga besedez, eske... Venga, kapela egiten dugu. Ez da behar Lady Gagako musika gure bihotzetan dagoelako eta beti presente dagoelako. Ja. Hori da Googleek nahi duena, ez esatea izena. Konkretuki... Zein izena? Vale. Baina ez bestea. Alejandra ez da berezit... Ja. Oso ondo. Izen hori ez esatea da beren objetibo nagusia, zeren batzutan oso aspergarria eta ez oso praktikoa delako. Horregatik bere mugikorretan aginduak erabiltzeko aukera ematen hasi zen aktibazio esaldia lehenago esan behar izan gabe. Hau da, komando batzuk atera dituzte, non zu bakarrik hori esaten eta esaldia ez duzu inbokatu behar, eta pizkanaka produktu gehiagotara zabaltzen ari da hori. Baina, Google I.O. honetan, jakin dugu Google Nest Hub Max izango dela horren onuradun pantaila eta kamera dituelako bere bosgoragailu adimendun honetan.
Hau da, zuzenean begiratzen dio zu bosgarailuari, Bai. Begira ba... amodiozko begira batekin, jartzen diozu, eta esaten diozu. eta ja horrekin ja Mesedez maitia. aktibatzen da. Piztu argiak, eta bera argiak pizten ditu. Hori da. Googleko arduradunak azaldu dutenez, aktibazio okerrik egon ez dadin, egoera horiek minimizatzen dituzten adimen artifizialeko 6 eredu erabiltzen dira. Baina horrekin zure aurpegia ezagutzen dute, jakite dute zu zarela eta ez beste pertsona batek, eta jartzen duzu hori The Eye of the Tiger, eta horrela pizten da assistant, eta ja pres dago zuri entzuteko. Ez que, zenbat txiste egin aldituzu abestiekin, eta ez dakat abesti horiek. Claro, es que ez dugu jarri inoiz, ez? En fin. Jarri alduzu ez dakiz, True, Spandau Balleten abestia. I know this much is true. Ne jarri nahi nuen, eske iragarkiak eta guztia, eske horrela ezin dira Bai, txiste egin. Begira, webgune bat egon beharko litzateke abesti bakoitzaren estribilloak zuzenean dituena. Osea, zu botoi bati eman eta it's the... De hecho, hemen daukat... Soinua jartzeko botoiak izaten zuen web... oso ondo, The Eye of the Tiger. The Eye of the Tiger. Baina hori egiteko bazegoen jadanik web orrialde bat non zuk jartzen zenuen botoiak eta botoia bat soinu batekin... Ja, baina programatu behar dira botoiak eta soinuak baina eta existitzen da, musika gauza da, eta zuk no sé zeuk qué. egin behar duzula inigo. Hau da, hor ikusten duzu ez dagoela... Moztu zeren eta moztuko digute streaming hau. Ala. Es que horrela... Barkatu Twitch. Es que eskuz egitea ez dauka garaziarik. O sea, asko kostatzen zait horrela. Ja, bueno, eta asko kostatzen zaie beraiei eskubideak galtzea konkretuki. Mozten dute streaminga eta gur. Ze drama. Carmen de Bizet baita ere dauka eskubideak. Warner, mesedes, a ver, Warner, zergatik, un poquito de piedad, por favor, mesedes. Ay, en fin. Bueno, ja, ez daukago askoz gehiago komentatzeko. Ikusi, Androiden erabiltzailea basara, que zu esara, ez daukazu, ez da telefonoa, ez da ordenagailua, ez da sistema inteligentea, ez errez. Bueno, ez que gainera... Ez aizu importa. Ez que gainera, nire iPhone berriarekin egin dudan eguneraketa izan dira nire kaskoak. Baita ere, AirPod batzuk direna. Ze polita. Gaur, de hecho, estudio honetara etortzerakoan, jauzi zait, eskuinaldekoa kasunetan, lehen aldiz. Aste bat, AirPod hauekin, eta lehen aldiz jauzi zait. Ez que pena, ez que horrela ezin da. Baina, bueno, zenbat iraunduko dute puskatu arte? Ez dut uste arrisku asko daukatenik. Osea, orokorrean nire aurikular guztiak ez dira puskatu berez, osea, ez dira galdu, puskatu ez dira puskatu, batzuk oso kutreak ziren, orduan, osea, igual, izan da, lehen aldiz 40 euro baino gehiago gastatzen ditu dela kasko batzutan? Oi, mama. Fácilmente. Bigarren eskukoak dira, hori bai. Bueno, hori delito gehiago dauka. Bigarren eskukoak eta 40 euro baino gehiago, lehenengo eskukoetan ez zenuen hori gastatzen. Bai, baina bueno, eskenean nire mogikor zaharra saltzerakoan esan nuen diru hau zertarako. Ja, está. Hori da, guztia, ja. Vale, kitxiko. Bueno, diru asko kostatu duen beste gauza bati buruz itzengo dugu. Telefonika, azken urteetan, ja, 1000 kobrezko zentral baino gehiago itxi dituelako, eta okeres banago, Bilboko Buenos Aires zentrala haien artean dago. Baitu, hori ez nekien ni.
Kobrezko zentralen lehen itxirak duela 5 urte baino gehiago izan ziren, eta ordutik ona kontu kontari ibili dira 2022 arte urte horretan nahiko ugari iztea espero baita. Telefonikak 2025erako guztiak itxi izatea du helburu eta beraz pizkanako prozesua da, oraindik denbora pizka bat geratzen zaiona. Prozesu honek erritmoa gauza da handituko dena de datosten urteetan, hori batez ere merkatua eta lehiaren batzorde nazionalak, gure lagun famatuak, onartutako banda zabaleko merkatuen azken berrikuspenaren ondorio dela. Berrikuspen honen helburu nagusienetako bat izan zen kobrezko zerbitzua zuntz optikora behin betiko migratzea errazteko neurriak hartzea, eta horrek zuzenean eragiten die sarbide bereziak dituzten kobrezko zentralei. Sarbide horiek dira beste operadore batzuei aukera ematen zietenak kontsumitzaileei telefonikako pareen bidez zerbitzuak emateko. Eta asko dira, gure herrialdean. Guztira 825 kobrezko zentral daude eta hoietatik gaur egun 13 baino ez dituzte itxi. Orduan, merkatu eta lehiaren batzorde nazionalak hartutako neurrietara arte, zentral mota hoiek 5 urteko epea zuten izteko, baina orain 2 urte, baino ez dituzte. Beraz, 2023 eta 24orako itxiera kopurua nahiko handia izatea espero dezakegu. Ikusten nahi dute orain bertan zerrenda, eta egia da Buenos Aires zentrala itxi zutela pasaden urtean. De hecho, Buenos Aires kalean dagoen telefonikako eraikina 2015ean saldu zuten, 6 urteko alokairua kontratatu zuten prorrogarik gabe, eta 6 urte horiek pasata, zentrala itxi, eta denda justo aurreko eraikinera pasa dute. Así que, beste batzuk bezala, zentral hori historia da, ez dagoelako ezer hor, eraikin utz bat dela. Birpaso egin nahi duzu beste, ez dakit, Gasteiz, Donosti edo horrako zerbait? Nahi baduzu komentatzea bat, baina bueno, uste dut berri hauek ez daukatela askoz gehiago komentatzeko. Begira, Gasteizen dauden 11.000 zentralen artean, Gasteizen zeuden 4 nagusi. Zaramaga, Lakua, Avenida Gasteiz eta Dato. Haien artean itxita daudenak, eta gero beste batzuk askoz txikiagoak egin zireak, Gasteizeko espansio hori jasatzeko, adibidez, Jundizen, Bulebarren, Artapaduran, horrelakoak. Orain arte itxi dituztenak izan dira zentral txiki horiek, baina nagusiak irekita jarraitzen dute, bai Zaramaga, bai Lakua, Avenida eta Dato, lauak irekita jarraitzen dute, eta suposatzen da mantenduko dituztela kobrea desagertzen denean, zuntzarekin mantenduko dute bakarrik Lakua eta Zaramaga. Dato eta Avenida, Avenidakoa ziurrenik pikutara bidaliko dute hor beste eraikin moderno bat egiteko, eta Datokoa salduko dute, baina uste dute ezin dutela kendu, ezin dute hor beste eraikin bat egin babestuta dagoelako. En fin, patrimonio industrial eta gauzaiek. Eta Donostin, adibidez, Donostin zer, nola agertuko da zerrenda honetan, San Sebastián, Donosti, ez dakit, San Sebastián bezala. Donostin, egia esan da ez dakit nola dagoen egitar, zentraletan eta ez dakit nola dagoen Donosti, baina bi itxi dute, bata grosen dagoena eta bestea sudatzu bat, suposatzen dut ez direla oso importanteak. Eta 2024, 2025ean itxi nahi dituztenak dira Miramon, Amara eta Ondarreta. Eta suposatzen dut haue artean bat izango dela zuntzerako, bat edo bi, como mucho, eta jazta. Baina, kuriosa da, nola
hiri ezberdinetan, bueno, gehi esan da, Bilbo ez dauka, Bilbo, bere, oza, bakarrik Bilbo ez dauka tamaina, besteekin konparatuta tamaina handiagoak, eta bi kasutan Bilbon eta Gasteizen bi zentral utzi dute zuntzamateko hiri guztira. Gero ja, Bilbo, bai, dauka beste herri batzuk, baina, bueno, beste herri batzuk dira. Bueno, hori zentralen egoera. Hurrengo berrira pasatu alga. Bai, basiko, bai. Bueno, baina zentralen itxierari buruz eta hitz egiten, importanteena da, azkenean, jendeari interneta heltzea, da igual ze bidean, baina zerbitzu hori izatea, eta suposatzen dut gure gobernu maitiak zerbait egiten ari duela hau bermatzeko. Horrela da, gure gobernu maitia, konkretuki ekonomia gaietarako eta eraldaketa digitalerako ministerioak. Nor da ministerio honen burua? Nor da? Ekonomia, transformación digital. Ekonomia, transformación. Calviño? Calviño? Ziur? Bai, Ziur? Uste dut, baietz. Ziur? Ez dakigu. Osea, guri gaur egun... Bai, nahi da Calviño. Es que, ez dakit. No me cae muy bien, Bueno, hortaz aparte, ministerio honek uniko landa eskaria programaren deialdiaren laguntzen ezaugarriak jakinarazi ditu eta horri esker, Espainian guztiontzako internet lortzeko edapen horren planak zeintzuk diren jakin ahal izan ditugu. Kohesiorako azpiegitura digitala gure bertzalitzatzeko programa hau Espainian 100% estaldura lortu nahi du 4 urteetan eta orain aurrera pausoa eman du landa eskariarekin. 100 megako gutxieneko interneteko konexioa bermatuko duena 35 euro gehiengozko prezio batekin. Programa hau laguntzak emango dio 73,3 milioi eurokoak izango dira eta Europako funtsen parte dira. Hoiek lurralde nazional osoan baratuko dira, bereziku urrutiko landa eremuetan, biztanleria dentsitate txikiko eremuetan edo operadore nagusiek beren azpiegitura propioak edatu ez dituzten eremuetan. Hau da, errentagarriak ez diren lekuetan eta noski hor operagailu nagusiak ez dute inbertsioa egiteko naia. Ez da presio txarra, hau da, 100 mega izatearen hogeita maost esan duzu? Hogeita maost gehieneko presio batean 100 megako konexioa. Hau da, orain arte geneukagun zerbitzu unibertsala deitzen zen minimo bat eta mega batekoa zen. Claro, hogeita mabost euroren truke, bueno, a ver... gaur egun zuntza kontratatzeko... Beste operagailu beste aukera batzuekin konparatuz, Digi adibidez, 300 mega ematen ditu hogeita bost euroren truke. Bai. Orduan, baina eske, arazo nagusia ez da presioa, arazo nagusia da azpiegitura. Ja, baina, bueno, esan nahi dizut, zerbitzu unibertsala diseinatu zenean, ez zuen presio kompetitiboa eta gero ja desfasatuta geratu da, baina momentu honetan proposatzen ari dutena, gaur egun ez dauka presio oso berkatuz kanpokoa. Bueno, ez. Osea, dira 10 euro gehiago. Kontuan hartzen baduzu, hori ez bazen existitzen, zu ez zenukela aukerarik zure herri txikian internet izateko, edo internet abiadura nahiko eroso batean, ez dago bat ere gaizki. Eta ez da 100 euro, 60 euro esango luke, eske hori ja ordaintzea dirua da. 35 euro internet zure etxean izateko, eta 100 megakoa, ez dagoela txarto. Gaur egungo abiadura kontu den hartuta. Ez da burra bat. Asko da, bai, baina ez hainbeste. Hori da... Ikusiko dugu nola edatzen den, baina bueno, zenbat subentzio eta zenbat diru laguntza ikusi ditugu, jadanik eramateko interneta Espainiako azkenengo punturaino.
Claro. Orain ikusi nola orain egiten diren planak. Zerbitzu ona eman behar da eta presio txikian. Hori da. En fin, espero dugu operagailuak ere, hau nola funtzionatuko du, operagailu bat baino gehiago... Diru laguntzak, operagailua azpiegitura hori esartzeko eta gero zerbitzua emoteko. Baina operagailu batek bakarrik emango du zerbitzu hau? Nahi duenak. Da, operagailu azpiegitura hor finantziatu nahi duen operagailu horrek, diru laguntza jasoko du eta gero zerbitzua eman. Vale, bueno, espero dugu operagailu bat baino gehiago honetan sartzea guztiontzako ona izango delako. Eta esan da, momentua da berri askarrak egiteko eta entzuteko. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarretan lehenengoa da eriotza bat. Bai. Apple ja bere produktu famatuena hildu duelako. Bueno, gaur egun ez da famatuena, baina Apple iPod erreproduktorearen modelo berriak egiteari utziko diola iragarri du, baina musikaren aldeko aposturi eusten dio streaming zerbitzua gailu mugikorrekin integratuz. iPod gogoratu dezagun 20 urte daramatzala Cupertinoren produktuen katalogoan, baina Apple Musicen streaming bidezko musikak eta iPhone edo Apple Watch bezalako gailuak, bigarren mailan utzi dutela azkenengo urteetan, eta horregatik konpainiak esan du ja, ez dela oso errentagarria produzitzen jarraitza, orduan agur benur eta jan jogur. Hori, konpainiak esan duenez, orain egiten dituen iPod Touch, ja ez ditu gehiago egingo, baina izakinak agortu arte, salduko dituztera hor dauzkatenak. 20 urte baino pixka gehiago bete duen produktua eta orain ja bilduma tresna bat bihurtuko da, ez? Bai, bildumarako erreproduktorea zen, baina hor geratu da historian eta esango diogu goian bego eta eskerrik asko zerbitzuengatik. Apple buruz hitz egiten jarraituko dugu, bere USB-C gorroto baina maitia ez da nola kudeatzen duten erlazio hori, iPhoneen ere frogatzen ari dutelako. Bai, Europar Batasuneko kontsumitzaile eta merkatu abesteko batzordeak enpresak USB-C gailu txiki eta ertain guztietan hartzera behartuko lituzkeen legediaren alde bozkatu eta gutxira Apple Lightning USB-C-rekin ordezkatzeko probak egiten ari diren zurrumurruak sortu dira. Momentu zurrumurruak ez da ofizialki komentatu, baina gertatu beharko den gauza bat izango da, gogoratzen badugu, eta Europar Batasunek horrela eskatzen du. Espero dugu urrengo iraileko kinotean, ziurrenik iPhonea aurkeztuko dutenean, USB-C implantatzea, eta Lightning maldito hau kentzea, es que me tiene el Lightning este chupotogoto. Eta bukatzeko berri askarrak Google buruz hitz egingo dugu eta bere asistenteari buruz. Bai, Google Asistantek automatikoki aldatuko ditu zure pasaitzak atake edo eraso bat jasatzen baduzu eta ikusgai geratzen badira. Erabiltzaile batzuengana iristen ari den segurtasun neurri berri bat da eta zure pasaitzaren filtrazio bat detektatzen denean Google Asistantek automatikoki aldatzen ditu segundu gutxitan. Funtzio hori erabiltzaile gutxirengana momentuz iritsiko da eta beraz pizkanaka ezarriko da, dirudienez webgune hoiek eta bateragarriak era batean izan beharko dira eta beraz aukera hori ere pizkanaka egokitu behar izango da. En fin, espero dugu falso segurtasun arloan. Claro, espero dugu falso positiboak ez egotea. Hau da, filtrazio horik benetazkoak izatea eta erabiltzaileari pasaitza ez aldatzea por gusto, kakotxen artean batez ere, bi plataforma... nire gertatzen zait, no voy a contar mi vida, berri askarretan, ¿vale? Ya está. Titulol.
Keni kontatu nahi nuen, claro, ni iPhonean pasaitzak gordeta dauzkadala, baina maigainan Google Chrome erabiltzen badut, mierda. Titulol, Borja. Ba, programa honen titulol Errusiako gudara mugitzen da. Ai, Badakizu Errusiako guda leku guztietan ja dagoela, baita ere Eurovisionen ere. Bai, eta kasu honetan gauza da tropa errusiarrek 5 milioi euroko balioa zuten nekazaritza ekipoak lapurtu zituztela Mariupol, metropoli hoie okupatu duten lekua, Ukranian, eta lapurtuako traktore usta makinak 3.000 euroko balioa zutenak, eta Txetxeniako herri batera eraman zituzten 800 kilometrotara, baina martxan jartzen saiatu zirenean ezinezkoa zela, ikusi zuten. Zergatik, John Deere, traktor hori fabrikatzaile marka, desaktibatu egin zituen urruneko blokeo funtzioari esker. Nekazaritza ekipo horiek aspalditik dituzte GPS argailu bat, edo antzeko funtzioak, une oro lokalizatzeko aukera ematen dutenak, eta, polemika pizka bat mantenduz, ezinezkoa egin zuten traktore eta makina horiek martxan jartzea. En fin, blokeoaren Baina eske titulol hobeago da, zeren titulol esaten du trata de arrancarlo Dimitri. Ai, ama, nori okurritu zaio izenburu hori berri honetarako. Nori izango da. Ez dakit. En fin, blokeoren gauzak, sin más. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Sarean zehar honi ja amaiera jarriko diogu. Trata de arrancarlo, Dimitri. Es que sin duda. Barkamenak eskatuko ditugu zeren Ukraniako guda gauza serio bat da, eta gu Bueno, a ver, teknologiaren arloan kontatu behar ditugu gauzak. Barkamenak, jo que sé, izenburu hori jarri duen pertsona, ez badu barkamen publikoak eskatu, nik ez dut egiko. Osea, ni zita bat egiten ari dut, eta Rajoy esaten zuen bezala, fin de la cita. Oso ondo. En fin, honaino heldu da sarean zehar hau, Borja Arbosarekin berri teknologikoak ekarri dituena eta beste mamarratxada batzuk ere. Eskerrik asko, Borja. Eskerrik asko, Mariano, eta hurrengo saior arte. Yo no hablo en vascuence, lo siento. En fin. Hau ez duzu entzun, ¿vale? Eskerrik asko baita ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egon derako eta irratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldeei mamarratxada hau emititzeko esfortzua jartzeagatik. Ez dakit zergatik egiten duten, baina bere kontua. Bi aste barru teknologia gehiago, mamarratxada pizkat gutxiago eta humore ona. Bai, sarean zehar honetan urrengo edizioan. Eskerrik asko entzuteagatik, agur!